Hemen aurkitzen gara, Mendiolako errekatxo oso elkartian, Eusko Labelerako plater bi preparetako. Gaur preparatuko dugu zinak izango dira, Nega Luzia Kipuligaz, da honi laguntzeko Gernikako Eusko Labeleko piper berde batzuk biniko dugu, eta gero ingo dugu ensalada bat. Zan dugun ensaladi preparetako, erabiliko dugu zeboietak, gero letxuga edar bat Eusko Labelekoa, hon ikusten duzuen lez, eta dana laguntzeko tomate batzuk Eusko Labelekoa epe bai, erabiliko dugu. Eta gero, gure plato principala egiteko, erabiliko dugu Eusko Labeleko betarizako egon luzia, duzun lez, da, honi laguntzeko kipulia da. Preparatuko dugu platua, eta honi platu honi laguntzeko azkenengo, erabiliko dugu Gernikako Eusko Labeleko piper berdeak. Hasiko gara, Ega luzi kipuligaz egiten, eta kipulik ere buskunez depura gaitzen, kipuligaz aurreratuko dugu, oinarri zen. Kipuli zatiko dugu, zati pixka da hundik egin ditu ez nik, gero hundik erre egiten behar. Kipuli egin horretik, gero dugune da, atune pixka horretan basau, eta horretarako, atune egin gatzapurtsua gotako zegoz, atzen egin horretxuan. Hune bat ja. Kipulintzat atunen guztu egiko dugu. Horri jokurtsua gota, eta hau beroi gerten dugunean, gatza gototzen dugun egalduzia gertan egiko dugu. Hemen buelta guelta egiko dugu, azkoin bari, zaten ziren egalduzia zigetik dena da, eta guztu egin. Ja, atunen jo aldoiz eta dek, atar egiko dugu, gertan, kipuli egin segitako, dolar, kipuliek, atzonek, zaboi hartuko. Hain izan dugu lez, kipuli egin zuko gara, horrek ez niku denpora erroko dutu, atzindatzio, dutu egine, kipuli egin zuko gara. Kipuli egin izan dugu ondo bota da izan, gatza purba botako dutu, da horrek lagun dugu dutu. Ega luzie kipulia zeiteak orduen konten ekibide dugune da kipulia ondo bihurtu daitela eta gero ega luzie markau dugun momentu nube bai ez daitela ziketu ega luzie deko nire pezikotako bada ziko goti da gero ziku bat zabori gatu da kipulia doin bihundute deko gule botako zegoen txakorina kurtso bat eta bazpiko ondo hau bihundu daitean eta hala zabore da nire aprobetxetak Ja, txakolini laukola pixkate bakor da nien, montotxu egin zulu idotzu gu, eta barri da atunek azuna zatiko. Zune marron dugu nien, ikuli da atzu da netik. Eta, platerra amaitu dugu, ikusten dozuen moduen, itxure agarraz edikako ikuli gaz, luziek ikuli gaz, oso ondo josten da bian osagai bidea eta bueno, nik entzitzen dut ja saborik ondo hartu da bizela bai batak eta bestie eta hori atareko dugu. Esan dugun lez, erar luzeri laguntzeko, Gernikako Eusko Labeldun piper edatxo batu ingo dugu, bintzen dut laguntza moduen oso oso modin. Ia zulue egin dutxe borretik. Eta platero nagoz izeri laguntzeko, ensala fresko-fresko bat ingo dugu. Zegoi ikigaz, denik uste dugun Eusko Labeleko letxugigaz, Eusko Labeleko tomate derraz. Ikusten duzuen moduen, hemen deko komento dugun getarizako Ega Luzi Kipuligaz eta Eusko Labeleko piper berdiek Gernikakoek eta honi den honi laguntzeko ensalada edar bat. Hauzi izena dena, Mendiolako Eusko Labeleko elkartetik, hone egin daizuela den hori.